urrengo saioari ekingo diogu, alik eta lasterren, gero denok ere ostirala da, eta ez, gustora, baina alik eta azkarren bukatzeko. Leire Amenabar Larrañaga izango dugu urrengo islaria, doktore aurreko ikerlaria da bera, eta bere ikerketa edo bere ikerketa ildoaren berri ekarriko digu, izenburua behintzat iradokitzailea da. Gure hitzak nola izan Harrera Herri euskalduna. Beraz, eskerrik asko Leire eta nahi duzunean. Ba, eskerrik asko Idurre eta eskerrik asko kontseilueri gonbidapenagatik. Bueno, Leire Amenabar Larrañaga naiz, EHUn doktore gaia, psikologia fakultatean, gizarte psikologiako sailean. Euskal Herriko hizkuntza komunitate minorizatuen arteko harremanak ari naiz ikertzen, jendarte hartzailearen ikuspegitik. Bi gauza argitu nahiko neukez hasi aurretik, batetik jendarte hartzailearen kontzeptua erabiltzen dut, edo dugu, iruditzen jakulako oraindik ere ez garela harrera egitera iristen eta hartzaile imigrazioaren hartzaileak garela egin batean behintzat. Eta bestetik jendarte hartzailearen ikuspegitik ari naiz, hausnarketa batzuen ondoren erabakita ba, zer dagokigun guri esatea eta zer ez. Hasingo naiz. Tesie Euskal Herriko datu, Euskal Herri mailako datuekin ari naiz egiten, Nafarroakoak bilduta ditut honezkero, Ipar Euskal Herrikoak orain ari gara biltzen, eta gaur, barkamen nadau, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako datuekin bakarrik egindako analizio batzuk aurkeztuko ditut. Immigrazioa eta Euskararen inguruko diskurtsoen analizi bat egin dut, eta hori aurkeztuko dizut lehenengo, eta gero, harrera jendarte izateko, nire ustez, ze hildotatik jo beharko genuken proposamen bat egingo dut, edo bereziki hausnarketarako galderak izango dira. Bueno, grafika irudi honetan ikustezakezue ze laginekin egin dudan diskurtso analizia. Guztira Araba Bizkaia eta Gipuzkoako 589 pertsonen erantzunak dauzkagu analisi honetan, eta guztia dira lurralde honetan jaioak. Baina aipatzekoa da asko eta asko, atzo aierdik hil zituen 60. hamarkadako etorkinen seme alabak direla. Bueno, aurkezpen datuek hor daude, baina aurkezpenarekin hasteko, adibidez, Bizkaian 323 pertsonen erantzuna dauzkagu, adin media 48 urtekoa da, eta gero hiru eskala ikusitzazkezue, lehenengoa da hezkuntza maila, eta hezkuntza maila kokatzen da hiru puntutan, izango liratekena lehenengoa batxiller arteko ikasketa maila izatea, erdi mailako puntua da, erdi mailako ikasketak edo FP-ak deritzuguna, eta hirugarren maila da unibertsitateko ikasketak. Hau da, graduak, masterrak eta doktoretzak. Eta ikusten danez, ba, erdi mailatik gorako joera bat du Bizkaiko populazioak. Klase sozialari dagokionez, klase ertaineko jendea da, eta ideologiari dagokionez, zentrotik ezkerrerako joera bat duena. Gipuzkoan datu antzekoak, baina ikus daitekenez ideologian ezkerreragoko joera bat ikus daiteke, eta Araban, aldatzen dena da agian, klase sozialean pixkat erditik edo gorako joera bat. Zakit ondo ikusten den, baina hau dira diskurtso analizia egiteko erabili ditugun aldagaiak. Goiko hiru aldagaiak identitatei egiten dira referentzia, eta bat hiruko eskalan identitate baxua, ertaina eta altua izango litzateke, eta bueno, lehenengoa da identitate nazional euskalduna,
ertainaren eta altuaren artean kokatzen da. Identitate nazional espainiarra ertainetik basurako joera bat dago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako populazioan, eta azkenik da euskararen identitate linguistikoa, eta basuaren eta ertainaren artean kokatzen da. Eta azpiko bi aldagaiak dira euskararen erabilera, ia inoiz ez batzutan eta egunero edo sarritan erabiltzen duten eskala batean, eta 1,5-tekoa da media, hau da, ia inoiz ez eta batzutan artean kokatzen da, eta azkena da kulturarteko harremanak. Hau da, familian, lagun eremuan edo lan eremuan jatorri atzerritarra duten pertsonekin zenbaterainoko harremana duten edo zenbat kontaktu duten. Eta berdintxu, ia inoiz ez eta batzutan artean kokatzen. Eta oin, aldagai horiek pixkat desglosatu egingo ditut. Eguneroko euskararen erabilera, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiako laginarentzat, bueno, esan behar dut, ez dala kale neurketa operatibo bat, norberaren autopertzepzioan erantzun da dagoela galdetegi hau, orduan ez dala hain objektiboa, pixkat subjektibotasun maila bat badago. Orduan, egunerokoan euskara erabiltzen dute 21% eta ia inoiz ez edo inoiz ez 63%. Eta euskararen identitate linguistikoan nahiko datu antzekoak, baina altu puntuatzen du 26%. Enaiz ontan sartuko, baina bai iruditzen jate identitateen konplexutasunean badagoela zerra aztertu ea hizkuntzak zenbateraino definitzen gaituen, bai identitate linguistikoan eta baita nazionalean ere, baina enaiz horretan sartuko. Eta azken urrengo bi gazta hauetan ikus daitezke kulturarteko harremanak egunerokoan 26,3% izango lituzkela eta ia inoiz ez edo inoiz ez 62%. Orduan, bueno, esango nuke badagoela zer hausnartu, zerrari garen exigitzen eta guk ze konpromiso maila hartzen dugun. Eta azkeneko gazta hau ez dut erabili diskurso analizia egiteko, baina bada esanguratsua hori, euskara asimilatu daitezen eskatzen ari garela, populazioaren ia erdiak eskatzen du euskaraz ikasi beharko luketela imigranteek, eta gogora dezagun erabilera 21% dagoela. Orduan, bueno, hor badago zer hausnartu. Bueno, eta grafika hau azaltzen saiatuko naiz, hau da, aipatu ditudan aldagaiak zen motatara harremantzen diren elkarren artean. Kolore berdeskek adierazten dute harreman positiboa dagoela, eta horiskek negatiboa. Eta gero, gelatxo bakoitzean ikusi dezakezue izartxo bat dagoen edo ez, eta horrek adierazten du harremana esanguratsua den edo ez. Adibidez, goazen el errora, da euskararen erabilera. Eta euskararen erabilera juntatzen denean EILrekin dela euskararen identitate linguistikoa, ikus daiteke harremana positiboa dela eta gainera esanguratsua. Honek zer esan nahi du? Geroz eta euskararen erabilera handiagoa izan, orduan eta identitate linguistiko altuagoa izango dugula. Logikoa da. Goazen urrengo gelatxora, arekin juntatzen den momentura, eta berdin. Euskararen erabilera gero eta altuagoa izan, orduan eta gehiago eskatuko dugu imigranteak euskara ikas dezaten. Eta azkeneko gelatxora joaten bagara, eta iruditzen zait hemen dagoela interesgunea, geroz eta euskara gehiago erabili, orduan eta kulturarteko harreman gehiago ditugula ikusten da gure datuetan. Orduan, ematen du badagoela elkartrukerako aukera. Galdetegin galdera hau planteatzen nuen eta gaurko egun parte hartzailean, ba igual zueri ere ariketa egin dezazuen eskatu, bueno, edo proposatzen dizuet,
zein iruditz datorkizu burura euskara eta inmigrazioa batera pentsatzean. Ariketa hau oinarritzen da hitzen asoziazio askea teknikan, eta teoria honek edo teknika honek esaten dugu, tripetatik irteten diran lehenengo hitzak direla dauzkagun irudikapen sozialen adierazle. Orden horren araberako analisi egin dut, eta gero eskatzen genien hitz bakoitza zergatik azaldu duten edo zergatik jarri duten azaltzeko. Zergatik lehenengo hitza, zergatik bigarrena eta zergatik hirugarrena. Eta orden egin dut askatutako hitz guztien grafika, irudizko grafika bat, eta ondoren azalpenen diskurtso, analisi diskurtso. Eta hau da irteten den irudia, eta badirudi euskaran eta immigrazioan pentsatzen dugunean, ba, integrazioa dela lehenengo hitza datorna. Azaltze aldera, geroz eta hitza handiagoa, orduan eta frekuentzia handiago zerrepikatu da hitz hori. Kolore urdin berdeak dira bereziki errepikatu diren hitzak, eta horixkak eta marroixkak urren ez urren gero eta gutxiago. Esan dut integrazioa dela gehien errepikatu den hitza, baina zailtasunaren kontzientzia edo kritika hor dago. Eta niri dintzat esanguratsua iruditu zait, jende asko eta asko errepikatze zuela, etzekila zer erantzun, batera ezinek zirela hitz hauek, ez jakintasun handia, eta gero badaude beste hitz batzuk horre ziar ikusi ditzazke zuenak, direla tolerantzia, adiskidetasuna, inposizioa, anistasuna, bete beharra, dirua, ezinezkoa. Eta oin, sartzen naiz, edo sartuko naiz, azalpenen analizian. Guk erantzunak sartzen ditugu Iramutek izeneko software baten, eta programa honek erregresio jerarkikoa egiten du. Eta bereizi ditu ikusi dezakezuen bezala, bi multzotan daudela diskursoak. Batetik integrazioaren diskursoa dago, diskursoan euneko geta meika hartzen duena, ia erena, eta ondoren dago beste blokea hiru azpitaldetan banatuta. Zailtasunaren diskursoa, euneko geta mausta hartzen duena, laguntza eta ikastaroen diskursoa, gero azalduko dute banan-bana zertaz hitz egiten duten multza hauetan. Eta beharrezkotasunaren eta obligazioaren diskurtsoa. Eta hor ikusi ditzakezue, ze hitz errepikatu diren gehien diskurtso hauetan. Lehenengo diskurtsoa zailtasunarena, bereziki, bueno, esan dizu, aurre hasiera aipatu ditudan aldagaiak erabili dira analisi hau egiteko. Eta euskararen erabileran baxu puntuatzen dutenek dute zailtasunaren diskurtsoa. Hau da, ia inoiz ez edo inoiz ez erabiltzen duten jendearena da zailtasunaren diskurtsoa. Eta hau edioten, jatorri atzerritarreko pertsonek euskara ikasteko zailtasunak hezkuntza baliabiderik ezagatik dela, euskararen konplexutasunagatik beragatik, doako hori esan dutena, eta gaztelaniaren eguneroko bizitzako menperakuntza edo presentziagatik. Diote, etorkinek gaztelania ikastea lehenesten dutela, eta horrek euskara ikasteko motivazioa murrizten duela. Eta gainera gehitzen dute, gaztelania ikastea leheneste horrek, integrazioarako oztopo gehigarri bat sortzen duela. Bestetik diote, euskararen ikaskuntza gaztetatik gertatu behar den zerbait dela. Eta utopikotzat dute etorkinak euskaraz bizitzeko aukera. Bigarren kluster hau edo multzo hau,
diskurtso multzo hau. Bi identitate edo bi norabidetan, ez dakit oso ondo zelan, baina bi multzotan bere izten da. Gogoratu laguntza eta ikastoren diskurtsoa 120 hartzen duela. Batetik dago identitate nazional euskaldunean baju puntuatzen dutenen diskurtsoa eta hauek diote euskara euskaldunei dagokion zerbait dela. Eta jatorri atzerritarrekoek euskara ikasteko motivaziorik ez ulertzen dute edo diote hori burbuja batentzako hizkuntza dela edo zerbait dela. Eta gainera kritikatzen dute derrigorrezkotasuna edo derrigorrezkotasuna euskara ikasteko. Eta gainera euskal identitate nazionalean baju puntuatzen dutenak kritikatzen duten euskara ikasteko aukeretan desabantailak daudela. Etorkinei laguntza asko emate zaizkiela eta autoktonek ez dauzkatela aukera berak ikasteko. Eta beste blokean edo beste azpimultzoan daude euskararen erabileran altu puntuatzen dutenak, hau da, euskaraz bizi direnak egunerokoan eta identitate linguistiko euskaldun altua dutenak. Eta ildo hau joango litzake baliabide gehiago eskaini beharko liratekeela esaten dutenak, doakotasuna bermatu behar dela, eta euskara mendeatzen ez duten etorkinek, lan aukera eta integraziorako aukera izan dezaten, gure ardura dela eskaintza gehiago egitea. Eta hortarako diru laguntza gehiago behar direla. Beharrezkotasunaren diskurtsoan, 113 da, diskurtsoen 113, eta identitate nazional euskaldunean baxu puntuatzen dutenak izango lirateke, klase sozial altukoak, eta ideologian eskuinekoak. Hauen kezka nagusiak, euskararen inposaketaren pertzepzioan daude, ez baitute euskara beharrezkotzat ikusten, eta euskara menperatzen ez dutenekiko diskriminazioa, bazterketa eta arbuio sentimenduak daudela esaten dute. Gainera, diote gazteak eta bereziki aurrak euskaraz ikastera behartuta daudela eta ezarpen hori euskal sistema politikoaren alde bakarreko neurri gisa ikusten da eta ez eskaera sozial natural bati erantzuten dion zerbait bezala. Lan arloan euskararen ezagutza oztopo gisa planteatzen dute eta bereziki esparru publikoari egiten diote erreferentzia eta diote eskoletan euskara ikastea jatorri atzerritarra duten familietako aurren integrazioa zailtzen duen zerbait dela. Eta gero, euskararen erabileran altu puntuatzen dutenen harreman tendentzial badago, eta izango litzake jende honek euskaraz ikastea exigitzen duela. Eta beraz, ez da obligazio edo inpozizioetik, baina bai hausnarketarako tarte hartu ezakegula, ea nola ulertzen den gure eskaera. Azkenik, integrazioaren klusterra egongo litzateke, da, identitate nazional euskaldunean altu puntuatzen duten pertsonak osatuta dago, eta klase sozial bajukoak dira bereziki. Hauentzat, euskara funtsezko tresna da Euskal Herriko kulturarekin eta eguneroko bizitzarekin konektatzeko. Tokiko kulturarekiko errespetuaren garrantzia da talde honen kezketako bat, eta etorkinek euskal ohiturak ezagutzeko eta horietara egokitzeko interesa agertzea espero dute pertsona hauek. Integrazioaren ikuspegi malgu bat ere ikus daiteke,
etorkinek egokitzeko denbora behar dutela ulertzeko gaitasuna adierazten dutenak, eta ulertze malgutasun hori bereziki euskararen ikaskuntzan adierazten dute. Igual lotu daiteke zailtasunaren diskurtsoarekin ere bai. Eta kulturaren eta integrazioaren arteko harremanari dagokionez, diskurtsoek azpimarratzen dute euskal kultura eta euskararen ikaskuntza funtsezkoak direla etorkinak komunitatearen parte sentitzeko. Eta era berean horiek edo jatorri atzerritarra duten pertsona horiek dakartzaten kulturak eta hizkuntzak baloratzea ere aipatzen dute klusterrontako kidek. Kultura trukeak euskal gizarte osoa aberasten duela uste dutelako. Eta integrazioa berdintasun kontu gisa ez ezik aurrerapen kolektiborako bide ere badela uste dute. Non bi aldeek, bai etorkinek eta bai euskaldunek elkarra aberasten dute. Beraz, diskurtso hauek kontatuta, pentsatu beharko genuke, ea hartzaileengan edo norberarengan baita, zen jarrera linguistiko eragiten duten. Ikusi da, zailtasunaren diskurtsoa, inposizioaren diskurtsoa, iruditzait oso diskurtso ezkorra direla, bai hiztun komunitatearekiko, eta baita hizkuntzarekiko berarekiko, eta pues, pentsa zer eragin dezakeen diskurtso ezkor horrek ba, ikasteko motivazioan, zailtasunaz diardunean beti edo beste zenbait jarreretan. Eta orduan, diskurtso hauek daudela jakitun, eta diskurtsoen hartzaileak imigranteak izango baldin badira, mendator nire bigarren proposamena, nondik jo beharko genuke, edo ze diskurtso aktibatu beharko genuke, benetan hemen gaur goizean proposatu, bueno, edo aurkeztu diren, elkartrukerako aukera horiek errealak edo positiboak izateko. Belen Urangari entzun izkion diskurtsoen eremu hauek, eta ni minorien diskurtsoan edo zapalduen diskurtsoan oinarrituko naiz, naiz eta ikusi daiteken beste diskurtsoekin, bai identitate linguistikoen diskurtsoekin edo baita hizkuntza eskubideen diskurtsoekin, ba zelan elkarlotzen den nire proposamena. Proposamena diot, baina galderak dira beste barik, hausnartzeko abia puntu bat. Beraz, nola izan harrera herri euskaldun? Batetik, uste dut behar beharrezkoa dela tokian tokiko azterketa soziolinguistikoak egitea. Atzo datu asko jaso genituen, baina ni pixkat berriro ekarriko ditut gogora Euskal Herriko, edo behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kokapen bat egite aldera. Batetik, Iñaki Iurrebasoko gutxi argitaratu du euneko zazpiko malauk dakiela euskaraz beste erdarak baino beto. Eta euneko larogeita laua erdaraz gaztelaniaz edo frantsesez hobeto moldatzen da, eta gainera hoietako gehiengoa elebakarra da. Soziolinguistika klusterrak egindako kale erabileraren neurketek adierazi zuten Gipuzkoan hitz egiten dela euskara gehien, uneko populazioaren 90%, Bizkaian 9% eta Araban 5% edo 6%-ra iristen da. Eta gero tokiztoki herri-herri erabilera hori ere aldakorra izango da. Beraz, ezingo da abia puntu berdina egon zestoan edo zestaun. Eta bestetik, beste komunitatei dagokionez, atzo Belen Urangak ere egin zegoen zertzela den batu bota zituen, baina, eta askotan errepikatu da jardunaldietan, baina
Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan populazioaren 12,4%-ean dago jatorri atzerritarreko pertsonen kopurua. Eta 170 estatu desberdinetan daukate jatorria pertsona hauek. 20 jatorri estatuetatik dator emari handiena, Maroko, Kolombia, Rumania, China, eta komunitate hauek 9 hizkuntza komunitateetan bereizita daude. Arabiera eta amazigera jatorria Marokon eta Algerian, errumaniera, portugesa, mandarin txinera eta kantonera, jatorria Txinan, wolofera, dula eta zerer, jatorria Senegalen, frantzesa, jorubera, ignoera eta hausa, jatorria Nigerian, urdu eta punjabera, jatorria Pakistanen, eta hoiez gain daude beste 150 jatorri estatu, eta guztira kalkulatzen da, edo hipotesia dago, 120 hizkuntzatik gora hitz egiten dira lurralde honetan. Beraz, hau esan da, iruditzen zait, paradigma aldaketa bat gertatu behar dela gure komunitatean edo gure buruetan. Ohartzen garelako, egitura linguistikoaren erdigunea osatzen duten hizkuntzekin batera, aberastasun linguistiko esanguratsua dagoela botere politikoaren periferietan. Orduan, galdera da, ea oraindik jendarte elebidon diglosikoa garen, edo elean hitz diglosikoaz hitz egiten hasi beharko garen. Gaur aipatu diren esperientzietan ikusi da komunitateen arteko elkartrukerako espazioak sortzea posible dela, eta horrek aldaketa nabarmenak dituela bai pertsonengan, eta baita pentsatzen dut Iruña herrian ere eragingo zuela Laban hori gertatu izanak, edo inguruetan ere eragiten duela holako esperientzia batek. Baina ni gehiago zentratuko naiz norberaren ganako aldaketetan, eta ikusi da, badagoela, hasi garela gauzetazo hartzen, esango dut, ez dakit. 2017an prospekzio soziologikoen kabineteak egindako ikerketa batean, ikusi izan euskal jendartea edo autoktonoez ari gara, 85%-a prest dagoela zubi hizkuntzak edo lingua franca edo hizkuntza behikularrak ikasteko dagoela komunitate imigranteekin hitz egiterako garaian. Gure kasuan, kasu batzutan gaztelania izango da, beste batzutan frantsesa, eta beste batzutan beste hizkuntza bat izan daiteke. Eta oraintxuago egindako ikerketa batean, ez dizuet esan, baina nitesia biktimizazio narratioen teorian oinarrituta ari naiz egiten, eta teoria gau oinarritzen da, ea narratiba partekatu batek kulturarteko jarrera positiboak eragiten dituen edo ez. Piskate lurrera ekarritan, gure ikerketan ikusi da tokian tokiko administrazioetan euskararen komunitateak eta komunitate imigranteek diskriminazioa jasaten dutela partekatzeak, eragiten digula prestutasuna imigranteek dakartzaten hizkuntzak ikasteko. Ez dakit ulertu dan. Tokian tokiko administrazio berdinetan, hau da, Gasteizko epaiketa batean, euskaldun batek edo marokoar batek bere hizkuntzan bere epaiketa egiteko aukera ez izateak, narratiba konpartitu horrek eragiten du gugan, autoktonoengan, porque ni jendarte hartzailearen ikuspegitik ari naiz ikerketa egiten, prest egotea imigranteek dakartzaten hizkuntzak ikasteko.
nik galdetzen nienean arabiera, txinera ikasteko prest zeundeke. Nik erabili dituan hizkuntza dira emari jatorri estatua, osea, emari handiko jatorri estatutako hizkuntzak. Ez naiz hartu hizkuntza gutxituetan, jatorrian ere gutxituan egongo liakenak. Orden hor pentsatu beharko genduke edo bigarren galdera bat sortzen da ea benetan ari garen etorkinek edo jatorri atzerritarra duten pertsonen hizkuntzak balioan jartzen eta indartu nahian edo ari garen beste gure balio ba, instrumentalago bat, funtzionalago bat edo pragmatiko baten inguruan erantzuten. Orduen planteatzen dut ea ez aldan estrategi egokie tokian tokiko hizkuntza komunitate gutxituen edo zapalduen arteko aliantza sustatzea, nola lagun dezake hizkuntza komunitate gutxituek elkar tokiko hizkuntza diskriminazioari aurre egiteko, eta zer erronka sor litezke komunitateen horien arteko aliantza eraginkor bat eraikitzen saiatzen hasten garenean. Ta, bukatzeko igual azken galdera hortan dau fokoa nola egin hori ondo. Eta Iñaki Martínez de Lunak esan zuen eleaniztasuna ulertzeko eta kudeatzeko modua euskararen aldekoa izan dadin euskaltzaletasunak gidatua izan behar duela, eta igual gehitu dakioke edo aldaketa txiki baten alda eta gidatua baino adostua, denun artean adostua izan darko litzategela zehaztu. Izan ere, eskubide individualak babesteko edo kultura taldeen arteko espezifikotasuna zaintzeko irizpideak kulturen artean adostua izan behar da, eta lehen ere aipatu den monokulturaren aurrean dagoen alternatiba bakarra elkarren arteko elkarrizketa bat izango da. Eta negoziazio dinamika horiek gugan ere aldaketa handiak sortuko dituzte, identitate prozesuen moldaketak eta desikasi eta ikasi beharko dugu, eta ontxe privilegio hitza ez omen da asko gustatzen edo ondo erabili beharko dugula eztabaidatu behar dugu, baino espazio horietan dugun botereaz ohartu beharko gara eta botere gunean dugun desabantailez ere bai. Ordan prozesu hortan ditugun deserosotasunak izango dira nire ustez eraldaketarako indar nagusi. Eta bukatu nahiko nuke atalau Idurrek eta Lore Agirrek egindako galdera proposamen batekin, iruditzen zaidalako espazio horiek zorrotz aztertzeko oso galdera baliagarriak direla. Hizkuntza, generoa, klasea, jatorria, noiz eta nola gurutzatzen dira? Non gertatzen dira menderakuntzak? Nork menderatzen du nor? Non? Non indartzen dira? Eta non eta nola aldundu gaitezke hiztun gisa, emakume gisa, langile gisa, migrante gisa? Borroka horien aliantza ez aldugu beharrezko. Tokian toki lekuz leku, hizkuntza komunitate gutxituen arteko lankidentzaren garrantzia onartzean, komunitate guztien parte hartzea, eraldaketa eta bizigarritasuna bultzatzeko konpromisoa hartzen ari gara. Galdera batekin hasi dut hitzartzea eta gehiagorekin bukatuko dut. Zergatik hasi Euskal Herrian eleaniztasun kritikoaren inguruan hausnartzen, zergatik euskaldunongandik hasita, zergatik gutxiagoen alde, zergatik eta zertarako. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko Leire, galdera guzti horiengatik nik erantzunik ez dakat, baina bai galdetu ezunean nola egin hori ongi, ez? Konturatu naiz zenbat ordu amazkigun gela hontan hitz egiten eta pentsatzen eta usnartzen eta
Eta ez dakit aipatu dan itzulpenari buruz edo ezer eginda, atzo egintzan aldi bereko itzulpena, eta iruditzen zait horrelako kontestu kultura anitzekoetan ez badegu joko ba azkenean hizkuntza hegemonikoak gailentzera, ba garrantzi berezia eman berko jaula aldi bereko itzulpen hoiek praktikatzea, antolatzea, sustatzea, ohitzea, ez dakit. Bestela hizkuntza anistasun hori ba ez dala praktikan emango. Nik ez dut horren erantzunik, baina uste dut kokatu bia garela ze puntutan gauden eta zubi hizkuntza horiek erabili behar badira kulturarteko lehenengo harreman horiek gertatzeko, ba tresna badire. Gerora aitortuko da bestea, pentsatzen dut. Hori baldin bada gure apostua, ba estrategikoki erabilita gero pasa. Bueno, ba, orduan osnarketerako asko utzi diguzu, galdera asko erantzuteko, eskerrik asko Leire, eta segiko dugu, txalo bat.